Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakitula jaiko guzti zantzua, da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoituz, ebai duzu jauna, zuzen dena, hausnartzeko eta egiteko grazia. Egizu, zu gabe ezin bizi geranok, bizi daitezela zuk nahi bezala. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren tarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Esterren burutik, egun haietan Ester erreginak arrisku gorria zegoela jaunagana jo zuen, eta honela egin zion otoitz jaunari, Israelgo jagoikoari, ene jauna gure errege bakarra, lagun ezaidazu bakarrik bainago, eta ez dut zu beste laguntzailerik, neroni jarri naiz arriskuan. Aitak esan da badakit, zuk jauna aukeratu zenuela Israel, herrialdeen artean, baita gure gurasoak ere, beste herri indartsuagoen artean, zure betiko ondare izateko, eta bete diezula hitzemandako guztia. Entzun ezaiguzu jauna, ager zakizkigu gure estualdian, emaidazu indar jauna, jainkoen eta aldun guztien erregezeran horrek. Ezabitzazu nere hauan hitz egokiak, lehoiari hitz egin beharko dio ganean, eta itzule ezazuaren bihotza gorrota ditzan gure etxaiak eta gure etxaien lagunak. Gu berriz aska gaitzazu zure eskuz, eta ni, zu beste laguntzailerik ez dudan hau, babes azazu guztia dakizun jaun horrek, jaunak esanak. Erantzun salmoa, entzun ninduzun jauna. Jauna bihotzez dizkizut eskerrak emango, nire hitzak entzun dituzulako. Entzun ninduzun jauna, eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspeztuko naiz zure jaunitxe santuan. Entzun ninduzun jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikaslei, eska ezazuen eta emango zaizuen, bila ezazuen eta aurkituko duzuen, jo atea eta zabalduko zaizuen, eskatzen duenak hartzen du, bilatzen duenak aurkitzen, eta atea jotzen duenari zabaltzen zaio. Zuetako norbaitek semeako bi eskatuta, harria emango ote dio, edo arraia eskatuta, sudea emango ote dio. Beraz, zuek gaiztoak izanik ere, zuen seme-alabei gauza onak ematen baldin badakizue, zenbatez gehiago emango dizkie, zuen zeruko aitak gauza onak berari eskatzen dizkiotenei. Beraz, egin bestei, haiek zuei egitea nahi zenuketen guztia. Hori da legea eta profetak, jaunak esana. Jesusek esandakoa da, eskatzeko, jangoikoari diturri gabe eskatzeko. Eska ezazuen eta emango zaizuen, bila ezazuen eta harkituko duzuen, jo atea eta zabalduko zaizuen. Modutan, mintzatzen zaigu Jesus, batez ere guk konfiantzaz eska dezagun. Kontutan eduki behar dugu, otoitzak badituela zenbait helburu ezberdin, ez kontrakoak, baina bai ezberdinak. Alde batetik, jangoikoa gurtzen dugu, jangoikoa adoratzen dugu.
aitortzen dugu gauza guztien egilea dela, gauza guztien gainetikan dagoela, dena bere esku dagoela, gu ere bere esku gaudela eta adoratu egiten dugu. Esan genezake, erlijio monoteista guztietan badagoela otoitz hau. Bestaldetik badago baita ere esker onak, edo gure esker onak agertzeko orazioa. Eukaristaritzako isesare du esker onak. Eta jarduikoari esker onak agertzen diogu, berak eman dizkigun gauza guztiengatik. Eta ezinbestekoa dugu ere orazio hau. Bestaldetik badegu ere espiazio orazioa, edo barkamena eskatuz egiten duguna, humiltasunez, baino ez etsipenez, ez tristuraz, baizik eta konfiantza handiz, jagoikoari barkazio eskatzen diogu. Jakinda berak maite dituela, ulertzen dituela, beti barkatzeko prest dagoela. Eta hori da espiazio otoitza. Eta azkenik eskari otoitza dugu, jagoikoari eskatzen dugu, gainera berak esan digulako eskatzeko. Eta saiatzen dira gauza onak eskatzen, gauza txarrak ez diogu eskatuko bat. Edozein kasutan, ondasun espiritualak eskatzen ditugunean, fedea, maitasuna, barkamena, barkatzeko borondate eukin ezagura, horiek eskatzen dut esperantza, horiek eskatzen ditugularik, badakigu seguru emango dizkigula. Lehen edo berandugo, baino emango dizkigula jagoikoak. Bestetik gauza materialak eskatzen ditugularik, ongi dago eskatzea, baino beti ere jagoikoak baino gehiago daki, ez dakigu zenbateraino izan daiteke, baino edozein kasutan eskatzea ongi dago. Eta eskatu behar dugu beti konstantziaz, nekatu baino. Jesusek ala erakutsi izan dugu, eta eskatu behar dugu konfiantzaz. Badakigu, Jesusek gaurko evangelioan jarritako adibidea oso garbia da, zeruko aitak zerbait ona, mesedegarria eskatzen badiogu emango digula. Orain eskatzen diguna ez bada ona, edo ez bada mesedegarria guretzako orduan ez digu emango. Baina konfiantza handiekin dugu berarekan. Eskatu behar dugu humiltasunez, ez exigituz bezala, ez berehala jasotzen ez badugu haserretuz bezala, baizik eta humiltasun handiz eta beti jagoikoaren borondatea eta jakinduria errespetatuz. Horregatik, eskatzea gauza ederra da eta gauza premiazkoa da eta guri mesede egiten diguna. Eta egin ditzagun orain eskariak. Eskadezagun gaurko egun honetan sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten eskadezagun jaunari. Eskatuko dugu baita ere, munduan zehar pertsegituta duten kristau guztien alde. Jagoikoak indarra eman dezaien. Haien testimonioak bihotz asko dukintzan eskadezagun jaunari. Entzuna itaunak bihotzez egiten bizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunari, eta bez
Bihotzonez entzun jauna zure herriaren eskakiak, onartu beroren etortzak eta eskaintzak, eta bihurritzazu zure ganak gure bihotzak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz, santu, jango igual guztimu betieneko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, animak abiturik, zuri esker, pozez doaz urtero, pazko misterio dara. Gehiago otoitze ginez eta elkar maitean izanez. Bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainko semeen grazia bukera daitezen. Horregatik, aingelu eta goien genukin eta zenoko talde guztiekin, zure egintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten dugu. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristoaren gorputzo dakartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat behitzala. Gogoan izan jauna mundu guztiak zabaturik dagoen zure bizar, eramazun maitasun zora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaileekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarotan dira gure sendeak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkitu horren, guk guztiok betiko bizitza egitzezagun, jangoikoaren Ama Maria doak somarekin, San Jose bere senagarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure areskide izan diren santuekin, haiekin batean gorizatzagu, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko albuztuen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure herritan zeruetan gara, santu izan beti zure izena, etorri zure errenduan, egin beti zure nahi zerua zizela horre emaio duzu gaur egunotako ogia, barkatu gezorrak, guk ere gezorrei barkatzen
Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko betakoa. Hona hemen jangoikoaren bildotsa munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren mailanikoak. Egin ezagun otoituz. Jainko gure jauna, salameneko bidean, indargarri eman dizkiguzu misterio sortu hauek. Izan bekizkigu laguntza, bai bizitza honetarako, bai betikorako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikastai